Antzane Motalban zorionak lehenengo naparra Iruñarreko itzuli honetan etxean bukatuta gainera zu Iruñeko alde zaharran bizi zehala, beraz etxetik zaitugu gaurka benetan gogorra eginda, egia da Ermitagainak ez duela egun edo aste edo itzuli benetan ona izan, sorte txarra une oro, baina beno, zu gutxienez Naparrako lehenengo naparra izatea lortu duzu. Gaurko eguna nola junda? Oso gogorra izan da, baina azkenean iristen lortu dugu eta ondo amaitu dugu. Ondo amaitzen lortu dugu. Azken kilometroetan mugimendu ugari egon dira, laia junda, baina ezin izan do matxura batengatik, eta tropelean nola ibili zarete? Oso gogorra izan da. Eta zer moduz junda zuretzat itzulia orokorrean? Espero nuen gaurko etapa gogorragoa izatea, baina azkenean gogorrago egin zait atzokoa eta uste nuen gaur ez nuela amaituko, eta oso Zorionak. eskerrik asko.